Ondo, guztua hori izan sartzea eta problemik ibiltzea, eta bez ikusi da bat eumiko nahi malima dugu. Pasa deu, aurtengo gaurko kuartia pasa deu. Estropa nik uste dut nahiko txukuen egin dugule, ez dutu barik, eta bueno, ia ametik eta domekara apurbe mejoraten badugun. Jakin egun gure eguneko eman behar negula kanpoaka, eta hala izan da, eta oso ondo ibile gara kanpoa. Gero barruak igual ez gara ondo moldatu, pero bueno. Guztua egin dugun lanakin eta barrun gaude. Hemen betikoa da, ez? Ininbierdia gauzak eta, bueno, beti etortzea urduritasun puntu horrekin, baina, bueno, estropa txukun egin dut, eta bintzat barrenen geha, eta jala zailo guazti etxea. Genduen konfiantzak gure lan egin eskeo aukera asko genitula, eta hala gertatu, ez? Ziagoan denboa ona markatu dugu, eta buelta, pazientziakin, eman da, emaitza ezin hobea, ez? Oso posi gaude gaurko estropadekin. Sufritu egin da, baginek egun bestea arerioak ere bai horta etortzen direla, bino zorionez aurten baineskekin eta bai mutilekin lortu egin dugu.